baitira benetako posizionamendua. Egunerokoan Vamos a renunciar a nuestro derecho a vivir las fiestas libres, de día y de noche. Bueno, pues zoritxarrez, beste urte batean ere hemen gaude, salatzeko izandako eraso matxista, intentsitate altuko eta basuko datuak gero emango ditugun hemen eta hala ere, gaudela posik dagoen erantzun hiritarra. Behin ere, enparantza badirudi beteko dela eta posten gaituela gutxienez ikustea ze erantzuna dagoen eta badagoela hiri batek daramala urteak esaten ez dugula jaiak erasorekiko jaiak. Protokolo martxan jarri zen orain dela 15 urte aurten egiten dela eta zoritxarrez, tamalez, ez bakarri San Ferminetan, beste jaietan eta eguneroko bizitzan, bai etxetan, bai lanean eta hola eraso matxistak eta kultura patriarkala hor dagoela ezin dugu ukatu. Baina ikusi dugula, lehen garrantzirik gabe ematen zitzaiola, ez dake lerdeak, irainak eta orain ez. Jendeak ez dituela onartzek eta sortu dugula olako errefusa orokorra, olako jarrera matxisten aurka. Eta pentsatzen dugu hori importantea dela eta baita ere aurrera pauso handiak egin direla emakumeen empoderamientoan eta baita ere erantzunak autodefensa feministan, aurre egiteko lehen igual kokiltzen ziren, orain ja ez gara kokiltzen eta gero eta ozenkiago esaten dela nahi ditugula jaiak lasaitasunez eta gozatu.